Gaur egun handi bat izan da. Sendagilea etorri da eta denak normal dirudila esan dit. Etxera joan naitekela. Pozik nago, pozik. Bihar etxera noa. Eta ninaren txeko gutun hori galdetu dit arratsaldean Margaritzainak. Eta nik orduan kuadernoko horri bat kendu eta azkar zera idatzi dut. Alex Nina. Eta bi izenen artean bihotz handi bat, alderik alde gezi batez gurutzatuta. Horrelaxe. Eta honen azpian zita bat, bihar Mikelen tabernan, beti bezala. Eta kartazal batean sartu eta Margari eman diot. Emaiozu gaur, sin falta, Gero, leihotik begira geratu naiz. Eta zeruan argi eta garbi Ninaren irudia ikusi ahal izan dut. Irribarrez zegoen eta buruarekin baietz esaten zidan. Maite nauela, nirekin eskondu dela. Agur. Ez dut jadanik kuaderno honetan gehiago idatziko.